botauko dut. Eskerrak emotia da zuei ona etorri zarien lagun eta lagun guztiei. Eta Rosari bereziki, badakizue gero omenalditxo bat ingo detzagula, eta Rosarekin batera etorri diran edo etorri zarien ikerlari eta artxiboko bizitari guztiei bebai. Gaur Santa Teresan elkartu gara, estraineko edo lehenengo hitzaldixa izango da ondare orain zikloaren barruan, eta datorren abisatzia, datorren asteazkenian beste hitzaldi bat izango dugula, orduantxe Ibon Telleria, Unibertsitateko irakaslia eta Josue Susperregi, arkeolaneko aditua, Gipuzkoako baserri buruz emango dute hitzaldixa. Hurrengo asteazkenean, Errenterian elkartuko gara, Aizbitarteko basuloaren monografia aurkezteko, bertan Diego Garate, arkeologoarekin, eta azkenengo topaketa edo aukera Zarautzen izango da, ekainaren 10 eta Santa Clara konbentua bizitatzeko. Xabier Uranga, bertako arkitektua eta proiektu horren zuzendarixa dela, bere eskutik, konbentu horren historia eta gauzak importantienak erakutsiko dozku, beti zaharberritze prozesuari buruz, eta bizita bat itxeko bebai aukera izango dugula. Besterik ez, gogoan izan, papelak bebai hortik ziar izango dirala, baina apuntau eta gogoratu. Eskerrik asko. Hor gutxiko dugu, nik honekin moldatuko naiz. Eskerrik asko, Mari Jose, eta eskerrik asko bertaratu zeaten guztioi, placer bada, zuekin egotea, eta placer bada artxiboetaz izketeitea. Artxiboaz, eta artxiboetan lan egiten dugun, eta gure inguruan dabilen personataz izketa egitea. Mari Josek esan duen bezala, hitzaldi honek ondarea orain hitzaldi sortaren barruan dago, eta badakizue hitzaldi hauen helburua da kulturaren inguruan, gure zerbitzuetan, ondaren inguruan sortzen diren berriak edo eginkizunak edo egiten direnak zabaltzea da. Ondo esaten den bezala, kultura ondarea esparruko ondare esparruko gaurkotasuna partekatuz. Hor esaten den bezala. Partekatzea da klabea. Eta partekatze munduan artxiboak oso lasai zeltitzen gea. Egunero partekatze politika horretan gaudelako. Gaurkotasunean berriz askotan, segurazki estereotipok izan direlako, artxiboek ez dute izan gaurkotasun hori kontutan, gizarteak ez du izan kontutan, artxiboek ze gaurkotasuna aurkeztu dezakete. Beti ere iraganarekin lotzen gaituztelako, eta ondo lotzen gaituztelako horrela. Baina nire gaurko saioaren helburua da erakustea nola artxiboek justo gaurkotasun nahi horretan, azkeneko 40 urtetan egindako lan asko egin dutela, eta orain presentatzen dugun azkeneko proiektua ibilbide luze baten logika baten barruan sartzen dela. Orduan, gaur ikusiko duguna, gaur presentatzen dugu pasaden urtetikan martxan dagoen egitasmo bat artxiboekin lotuta, da gure ofertaren barruan dagoen beste emaitza bat. Emaitza bat bakarrik taldean lortu dezakeguna. 2 artxibo daude, artxibo foru historikoaren inguruko gure sarean. Gipuzkoako artxibo orokorra Tolosan eta Gipuzkoako probintziako artxibo historikoa Oñatin. 2 artxiboek bere lantalde, txikia esatean nire joan, txikia, baino potentea den lantaldearekin aurrera eramaten du halako proiektuen lanak. Eta lehen esan dut, hau gaur presentatzen duguna, o gaur publikoki presentatzen duguna, baina esaten dizuet interneten orain urte bete ja martxan dagoena, guretzat
gure ibilbidearen barruan beste bidegurutze bat da. Hemen gauden batzuk, artxibozaino gea, azkeneko 40 urtetan lan egin dugunak artxiboetan. Gaur Rosa omentzen dugu, eta berak badarama 40 edo 50 urte halakoetan. Gu orain 40 urte ezagutu genuen artxibo batzuk, ia horrela sartu behar zirela. 3 giltzakin, hau da Ordiziko artxiboa, parrokian dauna, 3 giltzakin irikitzen dan zerbait, halako baimenak eskatu behar dira, halako gauzak ikusteko, eta guk ezagutu dugu mundu hori. Mundu horrek salto bat eman zuen, eta hasi zen, instrumentu batzuk sortzen, informazioa zabaltzeko. Informazioa zabaltzeko instrumentu horiek tokian, beharrezkoa zen konsultatzea. Jun behar zinen Tolosara, jun behar zinen Oñatira, jun behar zenun artxiboa zegoen lekura. Hau ere ezagutu dugu. Hontatik, saltatu dugu gaur egun gure katalogoak interneten zabaltzeko momentura, edo unera. 40 urtetan, denbora guztian izan gea halako erabakiak hartzen. Eta erabakiak hartzen dira gauzak aldatzen direlako. Guretzat, berritasunei lotzea, naiz eta artxibotan lan egin, naiz eta estereotipoak esaten duen artxiboetan bakarrik gauza zaharrak egiten direla, artxiboetan oso ohituta gaude gauza berriekin jolasten, gauza berriak probatzen, gauza berrietan lanean. Digitalizazioa izan zen guretzat elemento kritiko bat. Digitalizazioa, hau da, kopiak era masiboan egiteko eta zabaltzeko aukera sortu zanean, gure dinamika guztia apurtu zen. Guk, pentsatzen genuen, orain 40, orain 35 urte, artxibo zentruek hartu behar zutela jendea oraindikan lekuan, eta gaur egun salto ikaragarria egin dugu, eta guztiz kontzientea gea, informazioa guztia halako bideen bitartez egiten direla, eta orduan ohituta gaude. Ohituta gaude jendeari irikitzen. Eta jendeak hasi da, sartzen da gaur egun lehen halako leku guztiz itxia zen esparrura. Ez hori bakarrik. Jende gaztea dago artxiboetan lan egiten. Talde gazteak egiten dute gaur egun lan artxiboetan. Eta horrek ere halako bizkortasuna eta halako alaitasuna ekarri diote artxiboi. Orduan, beti egon gara egunean eta horrela izan behar du. Zergatik? Egunean egon behar gara, ze mundua guretzat zeharo aldatzen da. Pasaden urtean, gure erabiletatik, 100etatik, 98 ez du artxiboa zapaldu. Kasu hontan, hauek dira, Oñati eta Tolosakoa. Ez dute artxiboak zapaldu. Internet bitarteko saioak direla, korreo elektronikoan egindako konsultak, aplikazioen, lehen ikusi dugun aplikazioen inguruan sortutakoak, jendeak ez du zapaltzen artxiboa. Orduan, guztiz prest ginen, jolasteko. Hau da, guk bilatzen deguna. Berritasun badago gure gizartean informazioa zabaltze prozesuetan, horretan sartu behar gea. Azken finean, artxibo batek egiten duen gauza bakarra da informazioa kudeatu. Informazioa, baina horretan, beste erakunde askok bezala, ez dakit kazetariak direla, komunikabideetan dauden profesionalak direla, horietan guztietan informazioa dago bere barruan. Artxiboetan guk informazioa lantzen dugu. Informazio berezia. Informazioa, ze puntura arte ezagutzen duguna. Baldintza asko ditugu, eta oso baldintzatuta gaude, informazio horrek duen formangatik, soportengatik, baldintza asko daude. Baina baldintza guzti horien aurrean, imaginatu, deskubritu, aldatu, horretan ohituta gaude. Horregatik, guri ez zaigu zaila egin, orain 2 urte, orain 3 urte, adimen artifizialaren gainean lehenbiziko
hitzak entzuten zirenian hola ja, zabal-zabal, hasi behar zala zabaltzen adimen artifiziala, gu geuk galdetu gendun, eta guk zergatik ez. Zergatik ez artxiboetan aplikatu hau. Orduan, honetan, zer dugu berezi? Guk ez dugu lan egiten zerotik. Artxiboetan, artxibo batera iristen zearen, ezin zara sartu eta esan lehenbiziko egunean, lehenbiziko estanteriatik, lehenbiziko apaletatik, hasi behartzeala berriro ere lehendikan dagoen lan guztia egiten. Gu lehendikan dagoen informazioa, lehendik personek egindako lanaren gainean oinarritzen gea. Belaunaldietan sortutakoa. Horregatik gurean oso egokia da, irudi honetan ikusten dugun gu gehala hipotzak erraldoien gainean. Erraldoi horiek sortu dituztelako belaunaldietan informazioak guk kudeatzen duguna zabaltzeko. Orduan, garbi dugu asmatzeko posibilitatea dugula, bigarrena gure abiapuntua dela informazioa ez bakarrik guk sortzen duguna, baizik eta lehendik sortutakoa. Orduan, zer? Asmatu dezagun zerbait, egin dezagun frogaketa bat. Eta goazen ikustea, aber zer eman dezaken. Orduan, sortu dugu, Gipuzkoako agiriak egitasmo hau. Egitasmo honetan, bideo bat sortu genuen, minutu bat eta erdi edo minutu bat eta gutxi da, esplikatzen duena zer dan. Eta nola, ni baino askoze garbiagoa eta azkarrago esplikatuko duen, goazen bideo ikustea. Gipuzkoako agiriak, Gipuzkoako foru artxiboek bultzatutako zerbitzu bat da, eskuz idatzitako dokumentu historikoen edukia kontsultatzeko aukera ematen duena. Zerbitzua adimen artifizialaren aplikazioari esker sortu da. Hastapenetan, Gipuzkoako agiriek 1550 eta 1948 urte bitartean batzar nagusietan eta Gipuzkoako foru aldundian idatzitako aktetan jasotakoa biltzen du. Transkripzio automatikoari esker, zerbitzuak dokumentu horien irakurketa eta ulermena errazten du, funtsen volumenetik eta jatorrizko testuen konplexutasun paleografikotik eratorritako zailtasunak gaindituz. Bueno, hauxe da. Hauxe da Gipuzkoako agiriak. Zerbitzu berri bat, eskuizkribu historikoen edukia, hau da, dokumentuak irakurtzen duena, adimen artifizialen bitartez, konsulta sarbiderako beste bide berri bat sortzen duena. Besterik ez. Gure produktuen artean beste produktu bat. Informazioa zabaltzeko. Nun dago saltua honetan? Nun dago klabea honetan? Honetan klabea dago, orain arte, gu geuk mendetan zehar, porque mendetan zehar izan da, dokumentuen gaineko informazioa zabaltzerakoan, egin izan deguna da, dokumentuaren nolabait zukua, minimoaren informazioa hartu, hori gure sistematan berdin inventario, eskuzko inventario batean, berdin datu base batean, hori zabaldu, eta horren bitartez, erabiltzailea, juten zan, dokumentu baten bila, esan ez, bueno, haber, dokumentu honek, hauek esaten didatena, hause dala, haber, honek zer ematen diten. Zer apurtzen du adimen artifizialak? Adimen artifizialak lehenbiziko aldiz egiten duena da zuzenean jatorrira jun. Ez dago gure esku dagoen apenas ezer. Gero erakutsiko dizuet, por supuesto badagoela, porque ezagutzatik makinek zerotik ezin dute abiatu. Zu hasi behartzea beraiekin. Baina
lehenbiziko aldiz, sortzen du informazio bat guk kudeatzen ez duguna. Hau da, juten da dokumentuetara, irakurri egiten ditu dokumentuak, eta hitzez hitz hor dagoena, bere akatzekin, komentatuko du baita ere, bere akatzekin eta bere historiekin, baino saltu egiten du. Orduan, orain arte, erabiltzaile batek egiten zuenean bilaketa bat, bilatzen zuena zen dokumentuen laburpen bat. Zerbaiten laburpena. Orain, bilatzen duena da testua. Hau da, jatorrian, dokumentuan agertzen den testuaren zati bat. Saltu hori ikaragarrizko eraginak ditu. Besteak beste, erabiltzaile askorentzat zaila egiten zaie hau erabiltzea. Zaila egiten zaie, gero komentatuko dugu zergatik. Besteak beste, karo, honek eskatzen du lehenengo digitalizatuta egotea. Eta horrek, baldintzatzen gaitu, dugunean, guk dugun bezala, bi artxiboen artean, ia 20 kilometro dokumentazioa. Hau da, lurrean ipini ezkeo, 20 kilometro dokumentuak bere postura naturalean, 20 kilometro hartuko luketela, hemendikan Irunea, hartuko luke distantzia dokumentuak dana jarraieran. Orduan, karo, adimen artifizialak, zerotik ezin abiatu, digitalizatuta izan behar dezu, baldintza horrek asko baldintzatzen du. Orduan, guazen ikustea nola funtzionatzen duen, nola egiten duen, eta gero pasatuko gea pixka bat aztertzea horrek ze suposatzen duen. Gaur egun, jende guztio dan bezala, badakizue, Googleekin ikasi dugu mundua kajetila badela. Eta kajetila horretatik, hortik abiatu behar garela. Orduan, nik, ointxe bertan froga egin dut, deporte hitzarekin. Asteburu honetan izan da Zega Maizgorri, eta ez dakitzuetako igual baten bate hor egon da mendian zehar ikusten nola egiten dan kirola, eta esan nuen, bueno, aguazen horrekin froga bat egitea, ikusteko, eta ez ikusteko batez ere, ez ikusteko antxinako gauzak nolakoak diren, baizik eta hori, gaur egun oso ohikoa dan termino bat, historian zehar nola erabiltzen den. Zer ikusten ari gea? Ikusten ari geana da, Gipuzkoako gobernuko erakundeak, hau da, foru aldundia, edo aldundi probintziala, porque bietakoak izan dira, aldundiak eta batzar nagusiek, sortutako dokumentuen kopiak. 220.000 irudi daude digitalizatuta funts hauen inguruan. 220.000 dokumentu horiek aktatan batuta daude, akta bakoitzean pentsazazue, izan ditzazkete, 100 horri, 200 horri, 300 horri, informazio guzti hori, Rosak oso ondo ezagutzen duen informazio guzti hori landu duelako, lehenbiziko 150 urtetako dokumentazioa, guzti hori makinari esan diogu, irakurri zazu. Guk pista ematen dizugu lehenbiziko transkribaketa, baino hartzen dute oso lagin txikia, oso lagin txikiarekin, eta guazen horrekin ze egiten duen ikustera. Eta nik deporte hitza ipini dut, eta esaten dit, 53 aktatan, akta ezberdinetan, agertzen dela gutxienez behin deporte hitza. Porque, gero, akta bakoitzean, igual beste bat, akta baten, agertzen da 100 alditan. Orduan, sistema honek ematen diguna da, hori ikusteko aukera. Zuk edozein datetako akta ikusten duzu, eta ez duzu, ostra, baina nola izan daiteke 1785ko akta baten deporte hitza egotea. Eta makinek zer egin dute? Makinek irakurri dute testua ze jartzen duen. Eta esaten dute inmoderado deporte. Gaur egun esango nuke Zegama Aizgorri egitea inmoderado deporte izan daikela. Inmoderado deporte hori
da esan nahi bat, hitz bat, gaur egun ez degula horrela erabiltzen. Sistema hauek testuetara dijoaz. Eta testuak, zuk ikusten desuna da, jatorrian agertzen dan testua. Eta agertzen dan bezala. Imaginatzen ez badugu testu horiek agertu daitezkela, guk ez dugu galdetuko. Eta honek alderdi hortatikan trampa handia du. 16. mendean, 16. mendeko termino bat erabili behar dudalako, 20. mendean, 20. mendekoa, baino badaude termino asko, historian zehar aldatzen juten direnak. Ez dago, lehen esan dut, ez dago artxibo zain bat dokumentu bat deskribatzeko eta esateko hau honekin lotuta dagoela. Eta ez izun esango hau kirolarekin lotuta dagoelako zerbait. Baizik eta esango zizun hau hor segurazki deporte. Ez dakit zerri egiten diote kasu deporte hori esaten dutenean, no tengo ni idea. Hori da, ikerketa egin behar duenak, ikertu behar duena. Zergatikan termino hauek agertzen diran, teorian gaur egun erabiltzen ezten signifikatuarekin. Hau da, azken finean, adimen artifiziala gure dokumentuetan erabiltzea. Honek, gainera, makina hauek, aitortu egiten digute, porque esaten digute, beraiek egiten dutena dala, indiziazion probabilistika deitzen dena. Hau da, probabilitatearen inguruko indiziazio bat. Orduan, esaten digute hitzez hitz horretan, kasu honetan oso aukera gutxi agertzen dira, baina beste askotan aukera pilo bat agertzen dira, nun esaten digute, hor, segurazki, 76ko estadistika da baten, deporte hitza da. Baina izan zitekeen porte, eta hortan, 123an izan zitekeen porte izatea. Porte, korreotako terminologian oso komuna delako gure dokumentuetan. Orduan, zer da salto honetan ematen dana? Ematen dana saltoa, inmoderado nola irakurtzen duen, ez dakit irakurriko duen, inmoderado, behitu, hor ikusten dezue, makinak ez du asmatzen. Inoderado, innoderado, asmatzen ditu, makina bat delako. Eta makinak akatzak egiten dituztelako. Eta adimen artifiziala akatzak egiten ditu, baino desente. Orduan, gu kontutan hartu behar dugu beti ere, zailtasun hauek daudela. Baino impresionantea da. Azten baldin badira, laginaren, gure dokumentuen 100 batekin nola litekena da, horren beste asmatzea. Honek aukera ematen digu eta horrek asko demokratizatzen du. Hau itxi merde lehenengo. Aukerak, ez dakit horri ikusten dezuten, baino hau da makinak ematen duen irakurketa. Esaten du, señor alcalde de la Villa de Rentería, en que el señor alcalde expone que respecto de haberse curado de su eña, suposatzen dut herida bat izango dela, edo alako zerbait, dice no le parece conveniente, irakurtzen ari da, testu bat sortzen ari da. Akatzakin eta, baino hor dago, ikaragarrizko saltua da adimen artifiziara alde hortatikan. Orduan, ikusi dugu zeintzuk gauzak egiten duen. Utziko dizuet, edon hori honekin jolasten. Hau da jolasteko, hau da investigatzeko, baino baita ere jolasteko. Etxea jun eta benga, hasi. Probatzen eta probatzen eta probatzen. Orduan, honekin lortzen duguna da funtz zehatz batzuetan informazioa zabaltzea. Orduan, ikusi dugu zer egiten duen. Transkripzio automatikoa, ondareari aplikatu dutako adimen artifiziala eta makinen ikaskuntza. Esaten dizuet, sistema hauek kapazak dira lehenbiziko irakurketa bat egiten eta bigarren irakurketa bat hori mejoratzeko eta hirugarren irakurketa bat hori mejoratzeko eta zu zeuk ikusten juten zea nola ari da mejoratzen. Puntu batera arte, iristen direnean, gure kasuan adibidez 6., 7. errepikapenara, sistema erotu egiten da. Horren beste, estadistikoki, horren beste datuekin ari dira, eta
erotu egiten da. Orduan, iristen da momentua nun gelditu behartzean. Eta hori da makinak duen ikasteko gaitasuna. Karo, superpotentea da. Gauza asko egiten ditu, baina akatz asko ditu. Eta hori beti kontutan hartu behar dugu. Orduan, nun aplikatzen da hau? Ze logika dauke aplikatzea? Aplikatu behar da, lehen esan dizuet, artxiboetan batez ere egin duguna da, laburpenen bitartez jendeari erakutsi nondik nora jo dezakeen informazioan bila. Baina badaude dokumentu mota batzuk oso bereziak direnak, ze dakigun informazioa oso murritza da konparatuta barruan duen potentzialidadearekin. Eta horietan aktak dira, segurazki, gehien erakutsi dezaketen ezaugarri hori. Akta bat deskribatzeko edozein artxibo sisteman deskribatuta dago akta erakunde honena data honen artekoa. Punto. Dakigun guztia hori da. Baina, esaten dizuet, 200 horriko akta batean, pentsazazue zenbait gai ezberdin tratatzen diren, zenbait arazo ezberdin tratatzen diren, eta horiek guztiak hor islatuta daude. Ez dago hori deskribatzerik. Orduan, zer hobeto adimen artifiziala erabiltzea, ze halako eremuetan, nun informazioa guztiz iez egiten digun eremuetan, erabiltzen dugun. Orduan, adimen artifiziala ez da edozer gauzatan erabiltzeko. Ez dauka inongo sentidurik, ez dakit hemendikan 10 urtetara artxiboetan, beti ari naiz artxiboetan. Ez dakit ze pasatuko hemendikan 20 urtetara, edo 25 urtetara. Ze gauzak nola aldatzen ari diren, ikusten ari gea ja, 4 urtetan. Eta ikusten ari gea nola aldatzen diren. Baina gure ikuspegitik, garbi dagona da, gure helburua izan behar duela, oso zaila den informazioaren inguruko etekin hori atera ahal izatea, bitarteko teknikari hauen bitartez. Orduan, klabea da, guk dokumentuen volumenaren gaineko problema hori, arazo hori, erantzun behar diogula, transkripzio paleografiko hori erantzun behar diogula, eta irisgarritasuna areagotu behar digula. Zer egin dugu? 220.000 horri transkribituta daude, aktak 1550, 1948 artean, hau da, 4 mendetako historia hor sartuta dagoela, Gipuzkoako gobernuaren inguruko aktena. Beti ere, mugatu gaitezen, esaten dizuet, hau produktu hau, logika dauka, lotzen baldin badegu guk, badakizue zenbait denbora tardatu duen makinak hori egiten, 3 hilabete. 3 hilabetetan lan guzti hori egin du. Badakizue Rosak 20.000 horri, 1550, 1600 arteko aktak, asko ze txikiagoak dira, 19. mendean, 20. mendean, aktak superluzeak dira, gai mordoa, ez dakiz zer, dana diskutitzen da. Rosan lana izan zen 20.000 horri alde gaineko lan bat. 20.000 zenbait urte, Rosa? 45. Orain arte, 20.000 horri aldeko lana egin alizateko ganoraz, 45 urte behar izan dugu. Ikaragarrizko informazioa. Adimen artifizialari iturri izan dana, adimen artifizialari elikatzeko. Eta horrekin abiatu behalako, baino proporzioak hauek dira. Saltoa honetan dago. Makinek guk egiten duguna 1000 aldiz okerrago, baino 1000 aldiz azkarrago egiten dute. Ez dugu inoiz izango, Rosa Aierbek bezala, aktak transkribatzeko eta indizatzeko makina bat, edo izango dugu, ez dakit, une honetan ez, baina duen gaitasuna transkribatzeko eta duen gaitasuna salto egiteko ikaragarria da. Eta ikasteko superatzkar. Gauza hauek adibidez, hitzen
mostea, guretzat guztiz normala da, gure garunan sartuta dago, legazpia ez bazait kabitzen, gidoi bat egongo dela eta salto bat egingo dela. Karo, makinetarako hori jakitea, hori ikastea, hori superkomplejua da. Noiz hasten da hitz bat, non bukatzen da hurrengoa, noiz egiten duen, hori egiten du perfectamente. Bale, jazta, orain arte, danak, hau zabalik, beti adimen artifizialarekin bi postura daude. Batzuk, hau zabalik gelditzen dira esanez, ke makina, maravilloso. Beste batzuk esate dute, horrek izango ditu, zerbait izango du atzetik, ez dakit zer da. Bueno, hau da, atzetik duen historia. Orduan, bota dezagun gainera eta ikus dezagun benetan zertaz hizketan ari gean. Lehenengo, betikoa, neurtu dezagun. Jakin dezagun zertan sartzen gean. Lehen esan dudana. Adimen artifiziala ez badago digitalizazioa, ezinezkoa da. Digitalizazioa da prozesu bat, 19 kilometro dokumentazioa, 20 kilometro dokumentazioa dugunean, behar desuna norbait eseri, makina baten aurrean, eta horri pasa. Pon. Robot bat asmatzen baldin badute lan hori egiten duena, eta 24 ordutan egiten duena ere, beharko dira urteak eta urteak duguna digitalizatzeko. Kenduta, zerbitzarien beharran inguruko arazoak, kenduta kontrol intelektualen inguruan, kenduta norbait jun behar dola estanterietarata, hori dana magnitude horiek ez dute kontatzen, adimen artifizialeaz hizketa egiten denean. Bigarren magnitudea, dokumentuen kopuruarena, esaten dizuet, guk egin dugu 220.000 irudi, eman dezake asko dala. Bakizute zenbait dagoen metro lineal baten gutxi gora bera kalkulatzen degula? Kalkulatzen degula 7.000 bat horri daudela, metro lineal batean. Horrek esan nahi du, halako lanin inguruan, egindako lanaren kopuruaren inguruan, ezketan ari gehala, egin dugula 50 metro lineal. Eta esan dizuet, 20 kilometro dokumentazioa dugula. Orduan, adimen artifiziala oso mugatuta da honetarako. Eta gero, por supuesto, koste ekonomikoa. Harritzekoa baldin bada ere, koste ekonomikoa guretzat garestiena da digitalizatzea. Adimen artifizialak behin digitalizatuta dugula, informazioa makinetatik pasatzea nahiko merkea da. Baina arazoa da digitalizazioa dezula aurretik. Orduan, gure zerbitzuentzako hori zaila da. Gorapiloak. Ze gorapiloak ekartzen du adimen artifiziala? Erabiltzaileen alfabetizazioa. Jendeak jakin behar du ze hizkuntza erabiltzen den garai batean bilatu ahal izateko. Ze sortzen duen, ze arazoa sortzen duen horrek? Horrek sortzen du halako produktuek gehien bat adituek manejatzen dutela ondo. Adituek badakitelako zer espero dezaketen. Baina edonor esertzen baldin bada honetan, desesperatu iten da 10 minutura. Berak erabiltzen duen galdera sistema ez dio funtzionatzen. Karo, testuetan islatuta ez dagolako. Orduan, beharko genuke gaur egun internet dagoela guztiz galeratuta da ezinezkoa den zerbait. Da, jendeari erakutsi. Haizu, egin behar dezu horrela, ipintzen dezu laguntza bideoak, laguntza ipintzen dezu, baina inor kasurik ez du egiten. Kajatxo bat ikusten du, eta kajatxoan informazioa sartu, ez du funtzionatzen, ezer ematen ez ditelako. Punto. Ez du funtzionatzen. Garaiko-hizkuntzaren arazoa. Eta, gero, klabea. Oso diferentea da. Gu geuk, 20 kilometroen gaineko informazio minimo bat kontrolatzen dugu. Gure sistematan, bai interneten, eta, por supuesto, bai artxiboetan, zuk ikusi dezakezu gutxi gora bera, zure dokumentuen unibertsoa zerez osatuta dago. Ze funtzak daude, ze erakundeak islatuta daude, nola daude gauzak eginak, hori guztia ikusten da, baldin badaukozu, halako sistema. Sistema bat, hau bezalako, kargatzen den, hau da gure artxibo ataria. Gipuzkoako bi artxibo historikoek komunean dugun atea.
honetan, baita ere kajatxoa dago, por supuesto, eske kajatxori gabe ezin gea bizi. Baina horrez aparte, badaukagu, beste sistema bat, ulertu alizateko, artxibo hauetan, zeintzu gauzak daude. Beitu, notario funtsak daude, bildumak daude, erakundeen funtsak daude. Zer da erakundeen funtsan barruan dagoena? Zubietako baserri jabeen ez daki zer, itxas funtsa dokumentua, Gipuzkoako merkataritzaren ingurukoak, zu honen bitartez navegazio bat egiten duzu. Adimen artifizialean hori ez da posible. Karo, sistema honek eta beste sistema horrek nola ez diran eskontzen, ez daudelako oinarrituta sistema berdinean, bi produktu bezala saldu behar duzu. Eta produktu honek guretzat asko ze garrantzia gehiago du. Zergatik, honek islatzen duelako bilduma osoaren ikuspegi hori. Eta bestea berriz hartzen digu bakarrik luparekin eremu bat. Hori kontutan hartzea ezinbestekoa zaigu baita ere. Orduan, hau gorapilo latza da. Ez dugu kentzen ezerrez adimen artifiziala erabiltzen dugunean. Behar dugu lehendikan egiten genuena, gehi gaur egun egiten dugun urrengoa. Beste gorapilo batzuk. Benetakortasuna. Lehen esan dizuet, eta ikusi dugu, akatzak ditu eta desente. Eta batez ere, hau, ez dakite ezagutzen duzuten pizka bat, baina adimen artifiziala estadistikan oinarrituta dago. Egiten duena da, testuak hartu, eta hitzen arteko urrenkeran arabera, estadistikoki ikusten du, hau askotan agertzen dela, Nikolas de Altuna askotan agertzen dela, eta Nikolas ikusten dudanean eta grafia honekin hasten danean Altuna izango da. Eta hortikan dedukzio bat ateatzen du. Baina, karo, hori oso ondo funtzionatzen du, abizenak agirre direnean edo Altuna danean, maiz ikusten direnak. Baina, galdetu jozu unzurruntzaga. Ez du asmatzen bera ere ez. Orduan, akatz desente dauka. Hurbildu gaitezke, erabili dezakegu, galdetu behar ditugu, hainbat alditan, justo nahi deguna bilatzeko. Hau ez da galdetu eta emaitza zuzenak ematea gure sistematan ematen da bezala. Orduan, artxibo ezagutza hori, guk globala ematen duguna, informazio global hori, ez du kentzen. Guk informazio global hori ematen ez badegu, ez daukagu beste informazio super konkretu hori zabaltzea. Ze beste eremuetan ari gea jolasten. Lehen esan dizuet, gu jolas eta jolas. Jolas eta jolas. Venga, probatu ezagun. Lehenengo, itzulpen masiboa. Guk dugun, lehen esan dizuet, gu lan egiten dugu belaunaldietan sortutako informazioaren gainean. Pentsazazue, badibidez, notario protokoloetan, zuetako askok ezagutzen dezute zer dan, notario batek bere eginkizunean sortutako eskrituren bilduma, badakizue Gipuzkoako kasuan 16. mendetikan aurrera oso serie polita dugula, 25.000 bat protokolo daude, Oñati eta Tolosan artean banatuta, 25.000 protokolo horietan, milioika eskritura daude, eta guk ez dakigu, askotan dakiguna da, protokolo baten gainean, dala, persona notario batek edo eskribo batek sortutako eskriturak, data bat eta besten artean. Hor barruan dagoen informazioa eta guk dugun ezagutzaren arteko desoreka ikaragarria da. Ze, artxibo baten ikasten baldin badugu zerbait da, informazioa zer den eta ezagutza zer den. Informazioa mordoa dugu, baina guk dugun ezagutza oso mugatua. Bale, ze pasatzen da? Garaitan, egon ziren persona batzu egiten zituztenak adibidez aurkibideak, beraien eskiturenak. Orain arte, ez genuen pentsatzen hori posible izan dozanik lantzea ez bazan, eta halako proiektuak, Gabrielak ondo ezagutzen du, martxan ipini ditugu, halako proiektuak tekleatzeko aurkibideetan zegoena. Gaur egun, adimen artifizialak hori martxan ipintzen digu. Martxan ipintzen digu, posibilitatea hori irakurtzeko, laburpen horiek erabiltzeko, eta orduan salto hori egiteko, testu gordina bai, baino beste dokumentuarei
dagokion edo erlazioa egiten dion informazioa erabiltzea, eta gainera, itzulpena egiten digu. Hau da, sortzen dugu instrumentu batzuk, informazio instrumentu batzuk, ez bakarrik gazteleraz, gure dokumentazio guztia, gazteleraz deskribatuta izan da belaunaldietan, baizik eta bi hizkuntzatan. Orduan, euskeraren presentzia, euskeraren erabilera, gaur egun jende gazte askok, askoze gustorago mugitzen dela euskeraz, erderaz baino, posible egiten du. Eta honetan, lan oso aurreratuta dugu, eta laizter, pentsatzen dugu, masiboki 100.000 erreferentzia gaztelania sortutakoak itzuliko ditugula eta zabaldua ahal izango dugula honen bitartez. Beste gai bat, sumarizazioa. Hori pasaden astean ikusi dugu, lehenbiziko aldiz. Enpresek hasi dira esaten, kapazak direla jatorrizko dokumentu bat ikusita, ateratzeko informazioa kritikoa jakiteko dokumentuak zer kontatzen duen. Ze data mugak dituen, zeintzuk persona izenak agertzen diren, eta zeintzuk leku izenak agertzen diren. Hori, pasaden astelenean erakutsi dute. Orduan, hau oso azkar dijoa. Oso azkar. Orduan, hori, gu orain gaude zertan. Orduan, guretzat, klabe, adimen artifiziala, sistema osagarria izan behar du. Hau, oso ondo dago, baina gure lan hildo nagusia jarraituko du izaten, dugun bloke osoaren inguruko informazioa zabaltzea. Adi egon behar gea, azkar dijoa, hau oso azkar dijoa. Orduan, jolasteko aukerak izango ditugu, jolastu dezagun, jarraitu dezagun jolasten. Kooperazioa ezinbestekoa da. Honekin, ikusten duguna da, artxiboen arteko harremanak sendotu behar degula, artxiboen artean lan egin behar degula. Ezin dugula artxibo batek egiten du gauza bat, eta besteak ezin, gauza horiek ezin dugu kooperazioan lan egin behar dugu. Eta beti bezala neurtu behar dugu. Jakin behar dugu, zenbaitek dugun volumenaren kontra, zenbait kostatzen duen, zenbaitek konsultatzen dan, nola konsultatzen dan. Informazio guztia gaur egun neurtzeko posibilitateak ematen digu. Eta hori da gure lana, lanean segi. Eta hauxe da, kontatu nahi nuena. Así que, zuetako norbaitek, 45 minutu, perfecto, zuetako norbaitek nahi baldin badu galderaren bat, edo zerbait komentatzea, edo nahi baldin baduzute jolasten dugu pixka bat gehiago halako galderak egiten, edo ez dakit, zeo zer okurritzen baldin bazaizue? Sumarizazioaren adibide bat jarri zenezake, adibidez, herri lur sailen salmenta testoa, ezta? 40 eskitura, 40 salmenta dituzu. Sumarizazioak suposatzen du, zuk ematen dizula, adibidez, zuk 40 eskritura horiek dituzu, 19. mendearen hasierako protokolo batean, danak salmenta guztiak batera egin ziren, hori oso prozesu historiko ezaguna da. Zuk digitalizatu itzen dezu protokolo hori, eta sumarizazioen bitartez, sistemak lehenengo kapaza da jakiten nun hasten da eskritura bat eta nun hasten den hurrengoa. Eta esaten dizu, hau hemendikan onera dijoa. Hau da, okupatzen du 2 orrialde edo okupatzen du 3 irudi. Ze, klaro, beti ari gea, digitalizatutako materian gainea. Bigarrena, esaten dizu, kapaza da esaten, ze eskritura mota den. Eta esaten dizu, dala salmenta eskritura bat. Zergatik? Salmenta hitza, helen esan dizuet, estadistikoa da. Orduan, zer da? Salmenta eskritura baten, zein da gehien errepikatzen den hitza? Saldu eta erosi, saldu eta erosi, saldu eta erosi. Orduan, kapaza da. Zergatik, guk lagin bat ematen diogulako, beti ez dugu inolaz ere ahaztu behar, Rosa bezala egindako lana ezinbestekoa dela, makinari
jana emateko eta ikasten juteko, baina zuk esaten baldin badiozu, lehenbizi dugu protokolokin zer den, urrengoan, irudiak baldin badituzu, esaten digute kapasa dela asmatzen. Eta hori da, esaten dizuete, orain 3 egun presentatutako zea bat. Kapasa da, adibidez, akta baten, eta ez dakit nola egiten duten, baina akta baten esaten dute kapazak direla gaika, zeintzuk gaiak tratatzen diren identifikatzea. Gau, guretzat, guztiz pentsaizineko zerbait da. Lehen esaten digu, egiten duela hitzez-hitz, sistema honek, ja, ematen dizu, gu geuk ematen dugun lehenbiziko pausua. A ber, ni neuk ikusita zenbait fallatu dezakeen irakurketan, por supuesto, enintzateke inolaz ere fiatuko hortikan ateatzen danarekin. Baina gu geuk banan nahiko bagenu hor izatea, artxiboetan, 8 teknikari gaur egun egiten den ez bezala, beharko genuke 8 egotea 100 urtetan bukatzeko. Osea, magnitudeak ikaragarriak dira. Orduan, karo, makinak asmatzen baldin badu 190ean, ostra, lan mordoa kentzen dizu, Eta etekin handia ateatzen dizu. Orduan, karo, hori esaten dute, hori ja hor dagoela. Osea, ez da bakarrik irakurtzea, baizik eta irakurtzea eta sumarizatzea. Orduan, ez dakit, ze izango dan. Ez dauket idearik ere, hemendikan gazte hauek, artxibo ardura hartu duten gazte hauek erabaki beharko dute, nondik nora jun, zer egin, baina segurazki hemendikan 5 urtetara, beste erabaki batzuk, beste bideguretze bat, lehen esan degoetan bezala, artxiboetan, azkeneko 40 urtetan, behin da berriro hartu behar izan ditugun bide horietatik, bat hartuko dute, eta batzutan asmatu egiten duzu, eta beste batzutan ez. Eta horrela, joku horretan jarretu beharko dugu. Bueno, Ramon, nik ulertu dut, hasi zeatela 1550 aurrera. Bai. Eta lehenengo dokumentazioa, hizkuntza hori, hizkuntza eskritura hori, baldaki irakurtzen. Bai, zuk lagina, zuk transkribaketa egiten badiozu, makinak ikasten du. Gu ez gea bakarrak honetan lan egiten ari gano. Adibidez, estatu mailan, Pares portala, segurazki artxiboak ezagutzen duzuen guztiek ezagutzen duzu ezer den, Pares portalean, ataltxo bat sortu dute, HTTR deitzen duten ataltxo bat, nun, Registro General del Selloko 1520 uste direla, Selloko eskriturak, ez dira eskriturak, dira dokumentuak dana bata bestearen atzetikan jasotakoak, irakurtzen diren, eta letra kortesanoa da, eta irakurtzen du, bere akatzekin, baino irakurtzen du asko. Eta inzazue frogak, Gipuzkoa hitza ipintzen bali mazute, dokumentu mordoa agertzen dira, San Sebastian hitza ipintzen bali mazute, dokumentu mordoa agertzen dira. Orduan, zuk irakasten baldin badiozu makinari, makinak oso ikasketa txikiarekin oso azkar ikasten du. Eta gero, errepikatzen du horri. Inbertitu behar desuna da horretan. Gu geuk inbertitu dugun bezala, eta guk adibidez saiatzen ari gea udal artxiboetan, guk ganoraz akten inguruan sortu dugun sistematika hau, udal aktetan aplikatu alizatea. Eta orduan, udal aktetan dagoen informazioa, gure sistema barruan, kooperatiba, konzeptu horren inguruan, hor sartu alizatea. Baina makinek ikasten dute, zurekin. Zu ez bazaude tartean, gizonezko, emakumezko bat ez badago lanean transkribaketa egiten, hori ez da egiten. Hori da, hortikan pasatu behar da. Baina, gero, impresionantea da, zer nolako kapazitatea duen, ikasteko. Akatzakin, Akatzakin, beti ere errepikatzen dut, porque hori elemento kritikoa da. Gertatzen dena da, asmatzen baldin badu, une honetan gure adibidez,
esaten digute sistemak asmatzen duela 80%. Hitzen 80%etan asmatzen duela. Orain, zer da hitzen 80%? Estadistikoki gehien errepikatzen diren hitzak. Orduan, estadistikoki gutxien errepikatzen direnak, hor fallo gehien duen. Orduan, horretan jabetu behar gea. Jakin behar dugu makinak, horietan, zu superespezialista bat baldin bazea, ez dakit, persona fisiko konkretu baten inguruan, ez dakit, ze garaian lan egin zuen eta baldin badauka, abizen arraro bat, esaten dizut, ez duela asmatuko. Ze estadistikoki ez da errepikatu hori, eta makinak ez du ikasi forma hori horrekin lotu dezakela. Orduan, hau da ikasi eta ikasi eta ikasi. Orain arte, sistema hauek, eta hori ere Google enbiziko momentutuan ikusi genuen, hor akatz badagoela. Guk ezin diogu makinari esan gaizki irakurtzen ari zea. Jo, lehenbiziko egunean, baina gu badakigu ze jartzen duen, ze makinak esango digu guri, guk irakurtzen dugunean, esaten dugu, hor unzurruntzaga jartzen du, hor jartzen du nola da, inmoderado. Hor jartzen zuen inmoderado. Supergarbi dago. Guk, zenbait ehundaka persona Gipuzkoan lasai irakurtzen dugu halako eskripturatan. Milaka persona? Ez dakit. Persona horiek makinei erakusten baldin badiegu ikasi dezala. Ez dute pentsatuta hori. Orain arte ez dute pentsatuta hori. Eta orain ja urte bat, 2 urte eta gero, esaten digute, ez, saltu hori ja emanda dago. Ja, zuek esan dezakezute, hitz hori hauxe da, 100%. Kendu zazu beste posibilitate guztiak. Zezuk, galdetzen dezunean, ez degut, etxean esan dizuek jolasteko, ez? Baina, lehenbitziko pantailan, zuk aukeratzen dezu, ze probabilidadean nahi dezun hitz hori ikustea. Nik adibidez ipinetan euken 150%. Baina ipintzen baldin badet 110%, galdera berdinari asko ze erantzun gehiago ematen diten. Ze deporte hitza 115%ean estadistikoki konsideratzen duen hitzak, nik esaten dut, esatera, porque nahiko folloia ematen diazu 50% sartuta. Juten baldin manaiz 110%, asko ze emaitza gehiago ematen digu. Baina, ari dalako probabilidade bat ematen. Estadistika hutsa da. Ahaztu dezagun ideia hori horrek irakurtzen duela. Ez, Nikolas Altuna 2 hitz hoien artean hurbilketa egoteko posibilitatea altua da. Zergatik, topatu duelako 220.000-tan, 200 alditan, esaten du, Nikolas eta Altuna da gauza bat datorrena. Nikolas Unzurrunzaga, ez, zergatik, 200 baino gutxigo izan direlako, estadistikoki ez dagolako erreflejatuta, eta orduan guk bilaketa bat egiten dugunean, ipintzen degula 100% ere ez digu emaitza hori emango. Horregatik, instrumentu hauek ezagutu behar da nola funtzionatzen duten. Horregatik esaten dut, guretzat kritikoa den elementu bat dagoela alfabetizazioa, erabiltzaileen alfabetizazioa, eta ikusten duguna da, erabiltzaileek ohituta gaudela Googleeko kajetxo famatu horren inguruan zerbait ipintzea eta sistemak asmatzea. Ipintzen baldin badugu unzurruntzaga Googleen, unzurruntzaga hitza emango digu. Eta ez digu emango beste gauzarik. Sistema hauetan ez. Hori ahaztu. Hau beste teknologia bada eta beste forma bat informazioa topatzeko. Nik uste dut honekin nahiko eta sobra, ez? Izango dizute burua, badakizue gaur 2 gauzetarako elkartu gehala. Alde batetikan nahi genuen hau presentatzea, eta lehen izan dizudan bezala, guk iragana eta oraingoa beti ohituta izan gara uztartzen, guretzat iragana da egindako lana, eta nahi genuen egindako lana, kasu honetan Rosa Yerberen lana, eskertu. Berak egindako lana,
ezinbesteko izan da hainbat eta hainbat lehenengo dokumentuak ezagutu ahal izateko. Beste aldetik, hainbat belaunaldiei berak irakatsi dio artxiboen garrantzia, dokumentuetan ikus dezakegun nolabait potentzialidadea, gizartea ulertzeko forma bat dagoela artxiboko dokumentuak eta lantzen dugunen artean. Orduan, iruditu zaigu gure jolas sistema horretan guztiz bat zetorrela, egindako lana, justo hori ematen duena, 55 urtetan dokumentuak hartu, transkribitu, teknologia honekin elkartzea. Orduan, plazer handiz nahi dugu gaur Rosa omendu. Uste dut, Mari Josek, zerbait esateko... Bai. Zenolako pasiobaz eta zenolako ezagutzaz eta maitasunez egon izan da beti Rosa oinatiko artxibuan, baitza Tolosakoan ere etxe-etxekua da. Eta esango dut etxe-etxekua dela, ez bakarrik bertan nik gaur zu ezautzeko aukera eta posa eukidot, baina askotan tokau jata edonora jun eta beti zure izena aipatzia, ez da? Arrasatera noiala, zestuara doiala, baitxo hause ikusi zaiban, edo hause konduratu ginean, edo hause kontau zozkun Rosa Ierbek eta danak, zure autoridadia eta zure ezagutza hori aitortuz, baina beti be kariño horrekin eta beti be maitasunez gogoratzen dutela zure izena. Ramonek esan dakua gaur, makinak eta halako inbentuak badauzkagu, baina horren aurretik lan asko inbiar izan da beti artxibuetan, eta berriz be, irakasle bat izan zara, aditu bat bertan, baina gero be zure inguruan ikasliak eta horren beste lagun atzetik, eta gaur ona sartzerakoan ikustia besterik ez da egon zelan Joseba, Mikel eta danak zure gana gerturatu eta zenolako ihartzuna eta zenolako zintzotasunarekin eta zuleko irribarrekin hartu dozuz danak. Hori da guretako artxibua, ez da? Azkenerako etxe handi bat, Gipuzkoarron etxea, dokumentuak gordetzen dituena, baina dokumentu horiekin batera gure historia eta gure historioak, bebai, ez da, Rosa? Eta, eskerrak emotia bihotz-bihotzez. Ez dakit, badaukagu errelatxo bat, baina igual zuetako baten batek igual, hitzen batek igual nahiko du esatea. Rosaren gainean, zuetako batzuk, ni baino desente gehiago ezagutu duzue Rosan ibilbidea, eta ez dakit, norbaitek nahi baldin badu, desde luego, unerik, marabilosua da zerbait esateko. Bestela, ez da ezer, oparitxo bat ekarri du... Bi hitz, 10-tik 10. Beti erantzun didazu. Ega, hori da, Mertxe. Bueno, ni naiz bakarra gela hontan Rosa espaldidanik ezagutu duena. Nik ezagutu nuen esango nuke 2003-2004 urte hortan, Aldundiko jauregian, Telletxari uste omenaldiren bat, edo Baskongako boletin bat aurkeztu zela, ez dakit nolatan jo nintzen, ze ni orduko hartan Salamakan nengoen doktorautza kurtsoak egiten, eta egin nuen komunitateen inguruko lan bat, eta hango irakasle batek, Luis Enrique Rodríguez San Pedro, esan zidan Rosa edo Telletxarekin hitz egiteko Baskongadan zehose argitaratzeko, ez? Orduko hartan, uste egon nintzen 2 segundu beraiekin. Esan nion, esan ziaten, bai, lasai nahi dezunean.
Eta ordutik, eta orduan animatu nintzen, eta behin bidalita Baskongako boletinera artikulu bat, argitaratu bintziaten, Rosarekin jarri nintzen harremanetan, eta orduz geroztik, 20 urte luzez, Rosak laguntza handia eman digu guztioi, eta alde batetik, bera garaian, berak eta bere senartzenak intzuten lan eskerga hori, duela 45 urte luze, gaur egungo begiradarekin iruditzen zaigu sekulako lana ikaragarria eta ezin sinastekoa, ez? Biek egin zutena. Eta, beste gabe, Gipuzkoako historiografiaren erreferente bada, eta izaten jarrai dezala beste urte askoan. Bai, porque horretan gu jakin badakigu, jarraitu behar dezula artxiboetan, eta jakin badakigu, hau ez dela iraganeko zerbait ospatzen ari gana, baizik eta justo lan bat ospatzen ari gehala jarraiten den lan bat. Mertxe? Bai, Rosa, bai, buxa hondi bat. Eskerrak eman, batez ere Agorregiko ikerketa lan hartan, giltza izugarri bat aurkitzeagatik zu eta zure zenarra izan zena. Luis Miguel, nik oso ondo gogoratzen dut, beraiek ekarri zutenean artxiboetatik jasotako aipamen bat, la doble antepara. Eta hori bai izan zen hango korapiloa askatzeko giltza. Eta gero nola ez, egin genuen hiri arkeologiaren inguruko ikastaroa, eta hori izan zen orain dela 40 urte. Eskerrik asko, Rosa. Nire irakasle izan zinen, eta jarraitzen duzu nire irakasle izaten. Baina azkeneko konversazioan, izan genuen konversazioan esan izuna, errepikatu nahi nuke, eta da, eskerrak ematea, ezagutza sortzeagatik, hemen klabe hori da, ezagutza sortu duzu, ez bakarrik instrumentala, baizik eta gehiago ere bai, baina beste pauso oso importante bat eman duzu, nire kasuan bentsat, eta da, ezagutza sortu arazteko edo sortzeko laguntza eskatzea. Orduan, hemen, lan bikoitz hori, beste inun edo beste norbaitengan ikusi daiteken, nik bentsat zugan bakarrik ikusten ari naiz, eta mila esker. Ni barkatu berrezu, ezkeraz, ulertzen dut ondo baino, gauza esateko, aurreneko erderaz esango de gauza, Aurreneko, Rosa, muchas gracias por transcribir. Si no hubieras transcrito todo eso, no seríamos capaces de investigar. Hay que darte la gracia. Y también a los archivos, que yo que me muevo un poquito por los archivos, me doy cuenta cuando estamos fuera de Guipúzcoa, lo verdadero complicado que es buscar la documentación. Y muchas gracias, Rosa. Oso ondo. Mertxe, lagunduko iguzu... Txoin, hori... Bai, ez, dana, kaja dana eraman behar da, bai, hola, bai. Eskerrak.
Hombre, claro. Bai, nahi bezala. Hemen ikusten dezu familian gaudela. ¿Ahora joteko? Bai. Bueno, Bai. unas palabras, sí. Pues eskerrik asko en este... Uy, ¿cómo has estado con estas luces delante, Dios mío? En este Hoy ambiente tan agradable. Sé que me queréis. Pero esto no me ha costado nada a mí. Estos 45 años los he dedicado a hacer lo que me ha gustado, que es transcribir. Tuve una maestra, porque en la universidad hay muy pocos maestros. Somos profesores la mayoría, pero maestros son aquellos que te abren mundos. Yo tuve una maestra, Josefina Mateo Ibars, de paleografía diplomática, archivística, genealogía heráldica, todas las disciplinas auxiliares de la historia que ella daba, allí estaba yo. Y ella me enseñó, me abrió mundos. Entonces, esto que he hecho, estos 43 volúmenes de juntas, actas de juntas y diputaciones de Guipúzcoa, bueno, pues he ido haciendo con mis clases, con mi vida y con otras muchas publicaciones. Las ordenanzas municipales de los pueblos de Guipúzcoa también son mías. O sea que he tenido que combinar, pero porque ha coincidido que mi trabajo ha sido mi vocación. Mi marido se me fue, es verdad, pero eso me obligó a llenar mi vida de otra manera. Y llené mi vida pues con lo que me daba satisfacción, que era llegar a la documentación viva y sobre todo dejar un patrimonio documental a todos aquellos que, por no saber transcribir, no se meten en esos mundos tan hermosos como son los mundos medievales y modernos, altomodernos. La gente trabaja el mundo contemporáneo, sí, pero hay que buscar las raíces de todos los trabajos que uno aborda. Siempre digo a mis alumnos, así empezaba las clases, lo que tiene el árbol de florido vive de lo que tiene sepultado. Una cosa es lo que vemos, lo que estudiamos, lo que analizamos, pero ¿de dónde viene? Vamos a aprovechar que tenemos una documentación antigua, no demasiada, no es Cataluña esto, donde la documentación empieza en el siglo XIII. Aquí no tenemos, salvo el monasterio de San Bartolomé, que ha dejado, gracias a Dios, su documentación en el diocesano de aquí de San Sebastián, porque no tenemos documentación más antigua. Entonces, acudamos a esas raíces para entendernos mejor, para ver cómo hemos evolucionado, porque ahí está nuestro secreto y nuestro particularismo. La época medieval, ahí marcamos nuestra foralidad, que después se va desarrollando por ¿quiénes? Pues nuestras juntas, fundamentalmente, que son las que crean normas nuevas que se convertirán luego en las leyes forales cuando el rey confirme. Y las diputaciones, lógicamente, que surgen en ese 1550 y van abordando cada vez más competencias porque las juntas cada vez se reúnen menos, son muy costosas, etc. Ahora, esas dos instituciones son las fundamentales, son la columna vertebral de nuestra historia. Por eso, estas actas son tan importantes. Y empecé en 1550 con mi marido, ciertamente. Él no vio ningún volumen. No vio, habíamos trabajado 8 volúmenes transcribiendo y no vio publicado ninguno. No pudo. El trabajo fue personal, porque me puse como un trabajo, un reto personal, a ver si Dios me da vida, bueno, pues hasta donde llegue. Y ahora me gustaría hacer la época anterior, desde 1450 a 1550. Como no hay diputaciones en esa época, porque las diputaciones permanentes surgen en 1550, bueno, pues son juntas particulares y juntas generales, y se han perdido muchas. O sea que es algo que se puede hacer relativamente bien, sin otros compromisos docentes, ahora nietas, ya no hijas, ¿verdad? Pues tiempo, es más fácil de disfrutar o de abordar este proyecto que tengo en mente. Solo hace falta pues que Dios me dé esas energías que hoy no me faltan. Bueno. Eta denoi, María José Tellería, Merche, cielo mío, eskerrik asko denoi a todos los que habéis hablado también, que sé que habéis hablado bien porque sois mis amigos. Eskerrik asko, Ramón.
Bueno, ikusten dezue, Rosa ez degula nekatuko, eta oraindikan beste proiektu baten barruan ja sartuta dagola, así que oso pozik, berriro ere, artxiboetan ikusiko garelako elkar, eta elkarrekin izango gehalako. Bueno, nik uste nahikoa dela, gaur ondare orain hitzaldi sorta honekin hasteko, eta, bueno, badakizue, artxiboak irikita daude, zuetako edonor hurbiltzeko, Gipuzkoako historia ezagutu ahal izateko, eta ikertzeko, Rosak esaten duen bezala. Bueno, eskerrik asko.